Ekainean, Bermeoko udalak eskaria egin zion Bizkaiko Foru Aldundiari Bermeo-Bilbo Solluberen bitartez lotzen duen A35-27 linea igande eta jaiegunetan ere manten zezan, udagaraian. Benito Ibarrolasa, Bermeoko alkate ordeak esan du Aldundiak ez duela kontutan izan eskari hau, ondorioz igandetan ez dela linea hau egongo eta irailaren 9an arrantzale eguna izanik eta irailaren 16a Santa Eufemia eguna domekak biak ez da izango A35-27 lineari. Ondorioz, Mainuko herritarrak ere zerbitzu barik geldituko direla salatu dute udaletik eta adibidez, Bakioren eskaerari adibidez, baietz esan zaiola eta irailaren 30 arte luzatuko direla Bilbo Mungia Bakio eta Bilbo Mungia Bermeo lineak. Hildo berean, A35-17 linea Bermeo Bakio Mungia Derio Bilbo irailean astegunean ere mantentzeko deia ere luzatu du Bermeoko udalak Gaztelugatxeko linea nagusia izanik. Benito Ibarrolasa Bermeoko alkate ordeak esan du lotsagarria dela herritarren eskaera kontutan ez hartzea eta gainontzeko bizkaitarren moduan kalitatezko garraio publikoa behar dela Bermeon.